Iruñeko udala Manuel de Falla eta Urrobi errekaren kalen esku hartze taktikoaren lehenengo fasea egiten ari da eta hilabete bukaeran bigarren faseari ekinen dio sortutako espazio berriak Zaragozako etorbidea eta Blas de la Sernarekin lotzeko. Koronavirusaren krisiak mugikortasun jasangarriaren aldeko apustu handiagoa sustatu du eta horren ondorioz, Milagrosako berrurbanizatze horren kasua asmo handiko proiektuan dagoeneko bilduta zeuden jarduketak aurreratu dira. Hala nola, oinezkoendako espazio berriak eta trafikoaren berrantolaketa. Aurreikusten da 2 fasetako lanak urtarril bukaerarako amaituko direla 200.000 euro inguruko inbertsioa egin ondoren. Honako lan hauek egin behar dira. Espazioaren berrantolaketa, lurrean margoturiko tramaren bidez, hiri eta lore zaintza altzarien instalazioa eta oinezkoendako pasabide berrietan seinaleak paratzea. Oinezkoendako igarobide eta egonleku eremuak sortuko dira, ibilgailuen zirkulazioa mugatuko da, soilik garajetara sartzeko. Zirkulazio zirkuituak ezarriko dira eta aparkaleku plazak kenduko dira. 3. sektoreko bizilagunendako bakarrik prestatutako aparkatze eremu berdearekin konbentzatuko direnak. Esku hartzea beraz amaitzear dauden Juaristi Doktorea eta Andre Mari Laguntzako kaletan egindakoen eskema bera jarraitzen du. Fermin Alonso proiektu estrategikoetako mugikortasuneko eta jasangarritasuneko zinegotzi ordezkariak eremu honetan egiten ari diren lanak azaldu ditu eta esan du udalak eremu publikoak azkarrago berreskuratu nahi dituela gaur egungo pandemia egoeran. Edonola ere jarduketa horiek jada idatzita dagoen berrurbanizatzearen behin betiko proiektuak biltzen duen eta fasetan ere egina dagoen planaren aurrerapena da. Gutxi gora bera 3,5 milioi euroko aurrekontua dauka eta eremu osoari eraginen dio.